datorren asteburuan nonbaitera joan beharko genuke, ez al duzu uste? Aire pitxin bat hartu edo ez dakit. Bai, iritik atera ez egitu egingo gara. Niri mendira joatea gustatuko litzaidake. Bai, niri ere, bai. Inura joatekotan mendira joan nahi nuke. Joan gaitezke zean urira, nire osabaren baserrira, eta handi Gorbeiara. Gustatzen zait plan hori. Zu olatz baltzatu zurekin. Oraindik ez dakit, baina ahal izan ezkero joango naiz. Nahiago nuke gurekin etorreko bazina. Horrela, hobeto pasako genuke. Saiatuko naiz, baina ziur egon ezean, nahiago dut ez ezer esan badazpada ere. Autoa zuk eramango duzu, ez da, Lorea? Beno, ez zait asko gustatzen gidatzea, baina beharrezkoa izan ezkero eramango dut. Mapa bat ekarriko dut, ibilbidea aztertzeko. Zer olaz, ez altzaizu gustatzen plana? Bai, asko gainera. Hilekoagatik izango ez balitz, joango nintzateke. Ulertzen dut. Orain etorri zait eta asteburuako ezpazait pasatu, enaiz joango. Lasai, nahi baduzu zurekin geratuko nahi. Ez da pentsatu ere, Lorea. Zer edo zer behar izan ezkero, hemen daukazu, badakizu. Bai, badakit. Eskerrik asko, Lorea. Otxandioko bidea hartzen badugu, ordubete kostako zaigu zean urira iristea. Altubeko hartzen badugu berriz, hiru ordu laur den. Beraz garbi dago nondi joan behar dugun. Altubetik? Jakina. Ez dakit ba, larun bat lan eguna da, eta errepide hori kamioiz beteta egoten da. Ah, enekien, hori jakitera beste bat proposatuko nizuen. Beraz? Beraz, Otxandioko bidea hartuko dugu. Ze olatz, animatzen altzara. Ikusiko dut, ostiral gauean esango dizuet. Joango naiz baldin eta nire gauza konpondu baditut. Zure gauza konpondu? Ze gauza? Zer edo zer behar izan ezkero, hemen daukazu, badakizu. Egitura hori, jatorriz denborazkoa den arren, baldintzazko baiezko perpausa jokatu gabeak egiteko ere erabiltzen da. Bai, iritik atera ez egitu egingo gara. Horrelako baldintzazko perpausak ezik eta ezean partikulak aditz partizipioari erantziz lortzen dira. Ezkero egituraren parekoak dira, baina ezik eta ezean ezezko perpausak osatzeko bakarrik erabiltzen dira. Bai, niri ere, bai. Inura joatekotan mendira joan nahi nuke. Egitura hori, tzeko kasutan esapidetik dator, eta baldintzazko perpaus jokatu gabeak egiteko erabiltzen da. Lehenago ikusi ditugun egituren ondoan, baditu zenbait berezitasun. Egin ezkero, ondo egiten saiatu. Egitekotan, ondo egingo dut. Loreak baldintzazko perpaus arrunta osatu du. Egiten baduzu, ondo egin, esan nahi du. Olatzek ordea, tzekotan egituraren bitartez, implizituki edo ondo egiten dut edo ez dut egingo, esan nahi du. Ondo egin behar da saria lortzeko. Baita argitaratzeko ere. Ikus dezakezuenez, tzeko egitura helburuzko perpausak egiteko ere erabiltzen da. Entzun dituzuenak helburuzko perpausak ziren. Nahiago nuke gurekin etorreko bazina. Nahiago izan aditz lokuzioarekin ere, askotan baldintza erabiltzen da. Ah, enekien, hori jakitera beste bat proposatuko nizuekeen. Zera nominalizazio kasuaz ere balia gaitezke baldintza adierazteko. Mikelek hori jakin izan banu adierazi nahi du.